Etaren biktimak, galenak, talde eskuindarrenak eta poliziaren gehiegikerien biktimak. Jaurlaritzak bultzatuta ia 30 pertsona bildu zituzten hainbat aldiz 2007 eta 2012 bitartean. Ya no hay dos bandos, ya no hay víctimas de ETA y víctimas del GAL o el Batallón Vasco Español, sino que los dos bandos se transforman en el bando de las víctimas, que son todas iguales, aunque haya diferencias. Talde horren dinamizatzailetako bat izan zen Julián Ibáñez Deopakoa psikologoa. Berak gogoratzen du desberdinak izanik, denak talde berean daudela jabetzeko balio izan ziela. De personas que jamás se habían planteado en la vida el poder compartir nada, ni un café, ni una charla, ni una conversación, ni una discusión. Será de los míos, será de los otros. Eta elkarren artean onartzeko besteak ere sufrimentu bidegabea jasan duela. Hori helburu handia izanik, bazegoen beste jomuga bat. Pertsona horiek bakoitzak bere familiara, lagunartera, herrira zabaltzea ikuspuntu berria. Eta Glen Cree hura ez da amaitu, antzeko ekimenak egin dituzte ondoren Etxebarrin, Balmasedan eta Irunen. Horretaz, mintzatzen ari dira Bilbon atzo eta gaur egiten ari diren bake jardunaldietan.